Kaixo, Amalia naiz, hernaniarra, eszenografoa eta kasu honetan interpretea ere. Txikitatik Hernanin hasi nintzen dantza munduan, lehenengo euskal dantzetan eta gero dantza garaikidean, eta gazteagoan nintzala jantzitegian inguruko interes bat sortu zitzaidan, orduan biak elkartuz, eszenografia ikasketak iten hasi nintzen Madriden. Han beste disiplina batzuk ezagutu nituen eta interes handia sortu zitzaidan. Beti lanin izan dut jantzitegian edo eszenografian ingurun, baina bai okietela ezin egon bat beste disiplina batzuk probatzeko. Nola, dantzan beti oso komodo sentitu izan naizen, bai ikusi nula aukera bat bezala proiektu hau sortzea eta zuzendaritzan eta interpretazioan sartzea. Nire lehenengo piezak hau da dena izena du. Joan Ferri Gomez dantzariarekin batean sortu dugu. Nahiz eta lehenagotik lana elkarrekin egin da genuen dena oso naturalatea zen. Proiektu hau hasi nintzen momentun, ez nun pentsatzen ere igual zuzenduko nunik edo interpretatuko nunik. Nik nekan motivazio bat, zala gai batei buruz hitz egin nahi nun, eta gai hau zen eskertza, eta batez ere arte munduan eskertzak dazkan espazioak eta moduak investigatu nahi nituen. Baina izan degula investigatu nola eskaini dezakegun edo nola eskertu dezakegun forma desberdinetan. Izan daiteke gorputzakin, objektu batekin, bideo batekin, dantza batekin, kanta batekin. Etorkizun bati begira, bai nahiko genuke pieza luzeago batean bihurtzea, baina bai gustatuko litzaigukela ere beste pieza batzuk sortzea. Agian buruan dazkagun beste gai batzuei buruz hitz egiteko. Pieza hau bai nik sortu betela nire nik interesan nun gai bati buruz, baina bai biok lotze gaituzten beste gai batzuen ingurun hitzein nahiko genuke. Arte munduan nabil, asko gustatzen zaitelako konpartitzea nire iritzia bai lan egiten duten jendeakin eta bai eduki dezakedan publikoakin.